Zato, Ziburuko plaza euskaraz betetzera. EAJak eta PSek azkartu egin dituzte elkarrizketak itun orokor bat egiteko. Arnaldo Otegik EAJak eta PSek Ayusoren botoen alde egitea eskandalagarria dela esan du. Gasteizen Rocío Riterok lortu du gehien, beraz Maider Etxebarriaren inguruko alternatibak gehiengo osoa behar du. Gipuzkoan Maialen Iriartek 24 boto lortuko dituzke, Elkarrekin Podemos alderdiaren 2 botoak eskuratuta. Hala ere, PSrenak jasotzean izango lituzken adina dira. Beraz, balantza PPren 3 baiezkoekin desorekatu beharko litzateke. Durangon ere, jeltzaleek PPren babesa behar dute EH Bildure aurrea hartzeko eta gobernuak osatzeko. Carlos Iturgaiz, trukean ezer eskatu gabe, EH Bildu baztertzeko prest agertu da. Udalak, ekainaren 17an eratuko dira. Kaixo eguerdion, EAJak eta PSek ituna itxi dute PPren babesarekin aldundietan eta udaletan gobernatzeko. Maialen Iriarte Gipuzkoako aldungaiaren hitzetan, ez da zilegia bere burua abertzaletzat duen batek Ayusoren alderdiarekin era batera edo bestera akordio bat egitea. Ez da zilegi bere burua abertzaletzat duen batek edo hala dion batek, hauteskunde kanpaina honetan espainoltzat jo gaituen batek Ayusoren Partido Popularrarekin era batera edo bestela akordio bat egitea. Eta Zaldibarko auziari buruzko datu berriak iritsi dira ostiralekin batera. Durangoko epaitegiak emandako autoan egiaztatu denez, dagoeneko 13 pertsona daude ingurumen delituagatik ikertuta. Orain beste 6 hilabetez luzatu du ikerketa eta 2020ko azaroan ireki zenetik 3 urte baino gehiago beteko dira. Oraindik gertatutakoa argitu gabe eta auzia itxi gabe dagoenean, Sprilurrek Jaurlaritzaren lurzoru industriala kudeatzeko sozietate publikoak ikertu ditu Zabortegiren gainean industrialde bat ezartzeko aukerarik baote dagoen. Horrek argi adierazi du ezinezkoa dela. Indarkeria matxistaren biktimak babesteko protokoloa gogortu dute Araban. Gasteizko hilketagatik aldatu dute protokoloa urruntze agindua urratzen dutenak atxilotzeko. Bizkaian eta Gipuzkoan lehendik zegoen martxan protokolo hori eta Araban Maialen Mazon emakume gazetarraren hilketagatik eguneratu dute protokoloa. Ertzaintzak urtarriletik zekien emakumeak ustez hil zuen gizonezkoa urruntze agindua urratzen ari zela. Aurtengo bigarren hilketa matxista da honakoa. Euskal Herrian 2003 urtetik 119 emakume eta 11 haur hil dituzte indarkeria matxistaren ondorioz. Eusko Legebiltzarrean minutu bateko isilunea egin dute. Eta Euskal Herria zuzenean jaialdiak kartela itxi du Zetak taldearekin eta J. Martinarekin. Ekainaren 30an uztailaren 1 eta 2an egingo dute festivala Irisarrin. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. EAJ eta PSek ituna itxi dute aldundietan eta udaletan gobernatzeko. EAJak eta PSek azkartu egin dituzte elkarrizketak itun orokor bat egiteko. Arnaldo Otegik EAJak eta PSek Ayusoren botoen alde egitea eskandalagarria dela esan du.
Ez da zilegi bere burua abertzaletzat duen batek edo hala dion batek, hauteskunde kanpaina honetan espainoltzat jo gaituen batek, Ayusoren Partido Popularrarekin erabatera edo bestela akordio bat egitea. Eta Zaldibarko auziari buruzko datu bereak iritsi dira ostiralarekin batera. Durangoko epaitegiak emandako autoan egiaztatu du da, dagoeneko 13 pertsona daudela ingurumen delituagatik ikertuta. Orain beste 6 batez luzatu du ikerketa eta 2020ko azaroan ireki zenetik 3 urte baino gehiago beteko dira. Oraindik gertatutakoa argitu gabe eta auzia itxi gabe dagoenean, Sprilurrek Jaurlaritzaren lurzoru industriala kudeatzeko sozietate publikoak ikertu du Zabortegiaren gainean industrialde bat ezartzeko aukerarik baote dagoen. Horrek argi adierazi du ezinezkoa dela. 2020ko otsailean Alberto Saloluz eta Joaquin Beltran langileak maldan bera eraman zituen Zaldibarko Zabortegiaren hondamendiak. Horren harira irekitako bigarren auzi judiziala beste 6 hilabetez luzatu dute. Gutxienez aurtengo bendura arte luzatuko da, eta beraz 2020ko azaroan ireki zenetik 3 urte baino gehiago beteko dira. Durangoko epaitegiak emandako autoan egiaztatu da dagoeneko 13 pertsona daudela gertakari horiengatik ikertuta. Gertatutako ingurumen delitua aztertzen du auziak. Lan istripuari buruzkoa Berterreko 3 arduradunek biktime familiekin eta fiskaltzarekin egindako akordio batekin amaitu zen. Akordio horren bidez 6 hilabeteko kartzela zigorra hartu zuten beren gain, zuhurtziagabekeriazko homizidioagatik. Bada oraindik gertatutakoa argitu gabe eta auzia itxi gabe dagoenean, Sprilurrek Jaurlaritzaren lurzoru industriala kudeatzeko sozietate publikoak ikertu du Zabortegiaren gainean industrialde bat ezartzeko aukerarik baote dagoen. Horrek argi adierazi du ezinezkoa dela hainbat arrazoi medio. Batetik hori ez dator bat aurretik instalazio bati emandako baimenekin. Sprilurrek honela dio hitzezit txostenean. Lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartza lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Beraz, Zabortegian aurre ikusitako erabilera berri horiek okupatzea ez da bateragarriek giza segurtasun eta osasunarekin. Bada arrazoien artean ez da ageri Joaquin Beltranen gorpuzkia bertan lurperatuta dagoela oraindik. Behin Jaurlaritzak duela 2 urte bilaketa behin betiko bertan bera utzi eta gero. Indarkeria matxistaren biktimak babesteko protokoloa gogortu dute Araban. Gasteizko hilketagatik aldatu dute protokoloa urruntze agindua aurretzen dutenak atxilotzeko. Honen aurrean, epaitegiari eta ertzainari zergati Maialeni muturreko arriskuko biktima kategoria ez zioten onartu argitu dezatela eskatzen diogu. Beste behin ere, agerian geratzen dira haien mugak eta indarkeria matxistarekin behingoz amaitzeko estrategia integral oso baten falta daudela. Bestetik, Elkarrekin Podemosek EH Bilduren alde egingo du Bizkaiko eta Gipuzkoako 10 udalerritan. Zehazki 7 Gipuzkoan eta 3 Bizkaian. EOJ eta PSE harremanetan daude udalak eta aldundiak eratzeko akordio orokor bat ixteko asmoarekin. Baina Elkarrekin Podemosek dagoeneko iragarri du ez dutela haren babesik izango.
Nafarroako hauteskunden ondorengoak ekarri duen panorama politikoa nahiko korapilatsua da. UPNek eta EH Bilduk gehiengoa duten arren, PSN da akordioetarako giltzarria. Gainera, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aurreratu izana, giroa ere gehiago nahastu du erabakietan. Leire Martínez. Nafarroako hauteskunden ondorengoak ekarri duen panorama politikoa nahiko korapilatsua da, eta PSNek izan lezake giltzarria. Gainera, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskundeak aurreratzea, are gehiago korapilatu du asuntoa. Iruñeko udalean, UPNek 9 zinegotzi eskuratu ditu, eta EH Bildu 8. Hala ere, PSNeko Elma Sainzek alkate izan nahi du. Parlamentuari dagokionez, UPNek 15 eserleku eskuratu ditu, eta bigarren indarra PSN izan da. Momentuz, Nafarroako parlamentua ekainaren 16an eratuko da. Bozka eguna pastu daia da eta oraindik ez dago deus argi Nafarroako panorama politikoan. Orain, udal eta parlamentua osatzeko tenorea heldu da, eta horrekin batera alkate eta lehendakaria ere erabakitzekoa. Parlamentuari dagokionez, UPNek du gehiengoa 15 eserlekurekin, baina ez du gehiengo absolutorik. Gibeletik, PSNek 11 eserleku ditu. Honek du giltzarria aliantzak egiterako orduan. Yo hoy a la mañana he llamado a la candidata de Geroa Bai, a Eurobarcos, y también he hablado con Begoña, aunque ya hablé con ella el domingo a la noche, para una primera toma de contacto, porque luego la idea es que bueno, pues las reuniones ya sean trilaterales, ¿no? Gogora dezagun 2015ko legealdian indar abertzalekin bat egin zuela PSNek. Udala EH Bilduren esku geratu zelarik eta parlamentua PSNren esku. Eta azken legealdian ordea PSNek udala UPNri oparitu zion. Eta aldiz EH Bildurekin egindako koalizioari esker, Txibitek lehendakaritza lortu zuen. PSN haizeak nora banderakara. Momentuz birritan errandu ez duela EH Bildurekin negoziatuko. Como prometí a lo largo de toda la campaña, no voy a hacer alcaldesa a la señora Ibarrola, pero también he dicho, y de manera reiterada, que los socialistas no vamos a hacer alcalde a Joseba Asirón de Euskal Herria Bildu. Iruñeko bozka mapari erreparatzen badiogu argi dago UPN eta EH Bildu direla jaun ta jabe Iruñean. Orain momentu honetan Iruñean badago inoiz izandako gobernurik aurrerakoiena. Barkatu, planteamendurik, badago emaitza, badago korporaziorik aurrerakoiena. Eta inork ez luke onartuko edo ez luke ulertuko, hori horrela izan da, eskuinari iritsiko balitzaio agintea adostasun batetara ez iristeagatik, hau da indar aurrerakoi indartsuena ez babesteagatik. Bertzalde, Geroa Bai, EH Bilduri babesa emanen diola errandu. Eta Elma Sainzi erantzunez, argi utzi nahi dut baita ere, Geroa Baik bere botoa, Elma Saizen alde ematea eskatzea, alkatetza UPNri oparitzea dela, eta hori Geroa Baik ez du inolaz ere egingo. Nafarroako panorama politikoa gehiago korapilatzeko eta PSNek jokatzen duen papera biziki garrantzitsua dela kontuan hartuz, Pedro Sánchezek Espainiako hauteskunde orokorrak aintzineratzeak ez dio mesederik egingo Nafarroako negoziazio politikoari. Eta hauteskundeen ondorengo erabakiaren negoziazioetan ere, herritarrek izango dute iritzi eta zeresana Nafarroan, ikusi. Karrikan bolo-bolo dabilen gaia da hauteskundena. Behin Nafarroako hauteskundeak pasata, Iruñeko alkatea eta Nafarroako buruzagia aukeratzeko tenorea heldu da. Gaia nahiko korapilatsua dago. Iruindarrek nor uste dute aterako dela alkate edo lehendakari? Karrika inkesta bat egin dugu. Ni gustuko nuke Asiron ateratzea, baino uste dut ez dela aterako. Cristina Ibarrola baina nahi, hori. Azkenean Asironek esaten duena da. La lista más votada azkenean, zentzuzkoa pixka dela bera alkate izatea, baina, ikusiko dugu. Que no tengo ni idea. Te digo que me gustaría quien no saliera, pero como lo vais a publicar, pues no. Uste Cristina Ibarrola, nahi Asiron. Gauzak nahiko argi daude. No,
Yo creo que va a salir una, pero bueno. UPN eskuina daukagu gure bizkarrean, orduan nik uste dut eskuinaren zikloa dela, naiz eta nire zaidan bat ere gustatzen, eta beldurra ematen dit. Pues por desgracia, Cristina Ibarrola. Ez dakit, eske ez dut ideiarik ere, ez dakit. Pues berdin gaude, azkenean ezkerra oso berezita dago, eta eskuinak beti bozkatzen du, orduan atzean geratuko gara, eta berdinetan nago, erantzun berdina bai. Uste dut, aurreko koalizioa hori berriz errepiketako dela, eta azkenean da hori esaten dutela mejor malo por conocido que malo por conocer, edo horrelako zerbait, hori. Hobeto orain dagoena, que lo que pueda venir, ez? Eske nik agian ez dago erantzun normalena, baina nik uste dut gertatu behar dela, edo bota behar direla gauzak atzeraka hauteskunde orokorrak pasarte, edo izan aldugula errepikapen bat. Ze azkenean Txibitek ez du pakturik egingo bildurekin, gutxienez orokorrak pasarte, eta berak erabaki behar du, joan behar den espartzarekin, edo ez dakit, gauzak gutxinaka atzera bota, edo ikusiko dugu, baina gauza nahiko Sánchezen kontu honekin, gauza nahiko ez dut argi. Hauteskunde sindikalak bukatzear daude, eta Hego Euskal Herrian ordezkari gehien dituen sindikatua ELA da. Komisiones Obrerasek jarraitzen dio, eta ondoren LAB dago. UGT laugarren postuan dago. Delegatu kopurua gora bera, Euskal Sindikatuek ordezkari kopurua aditu dituzte. Hauteskunde sindikalak bukatzear daude eta Hego Euskal Herrian ordezkari gehien lortu dituen sindikatua ELA da. 2023ko apirileko kontaketaren arabera delegatuen 36,13% eskuratu du. 8.920 alegia. Komisiones Obrerasek jarraitzen die 19,19rekin, ondoren LABek 19,12rekin eta laugarren postuan UGT dago 14,28rekin. Hala ere, LAB eta UGT sindikatuen arteko aldea txikia da, 191 delegatu. Bestalde, datu horien arabera, aurreko hauteskundeekin alderatuta Euskal Sindikatuek hazkundea izan dute. Hala ere, 2006tik ona LAB da Hego Euskal Herrian ordezkaritza gehien handitu duena. 2006ko abenduan ordezkarien 15,7 zituen eta 19,1ko kuota du orain. Gehiengo sindikaletik kanpo, hau da, ELA, Komisiones Obreras, LAB eta UGT beste sindikatu txikiago eta independiente batzuek ordezkarien 10,5% dute. Bestetik, Lasarte Oriako Bitxerin Lategiko langile batzordeak grebara deitu du ostiraletik astelenera. Adierazi duenez, sindikatu bat ere ez da prest agertu zuzendaritzak lan hitzarmenari buruz egindako azken proposamena babesteko. Sindikatuek hausnartzeko eta negoziatzen jarraitzeko eskatu diote zuzendaritzari. Grebaz gain, elkarteratzeak egingo dituzte fabrikaren sarreran eta Gasteizko lantegian ere greba egingo dute datorren astean. Ekainaren 5, 7, 10 eta 12. Energia trantsizioaren testuinguruan autokontsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzorori eta hirigintzari buruzko legearen puntu bat aldatzean hartu dute legebiltzarrean. Erekinetan eguzki plakak eta etxeetan ibilgailu elektrikoak kargatzeko guneak jartzeko orain udal lizentzia bat behar da eta hori da aldatuko dutena. Egun on guztioi, osoko bilkurari hasiera emango diogu. Trantsizio energetiko betean aldaketak datoz. Aurrerantzean aldaketa bat izango da energia berriztagarrien inguruan. Autokontsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko legearen puntu bat aldatzari argi berta eman dio legebiltzarrak.
Bozketaren emaitza onako izan da 75 eman dugu boto, 76 boto alde, kontrako boto bat, onartuta geratzen dira, eta honen bestez, onetsita geratzen da autokonsumoaren tramitazioa errazteko eta lurzoruari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30/2006 legea aldatzeko legea. Eraikinetan eguzki plakak eta etxeetan ibilgailu elektrikoak kargatzeko guneak jartzeko orain udal lizentzia bat behar da, eta hori da aldatuko dutena. Hirigintza eta lurzoru legeko puntu hori kendu egingo dute administrazio tramiteak laguntzeko. Hori bai salbuespenak izango dira, adibidez kultur intereseko ondasun izendatutako eraikinetan edota eraikinen egiturari eragiten dieten kasuetan. EH Bilduko autokontsumo energetikoa bultzatzeko proposamenaren alde egin dute Voxez gainontzeko talde guztiek, eta gaur behin betiko onartu du Legebiltzarreko osoko bilkurak. Oso garrantzitsua da, energia transizioaren eredu banandu baten alde, deszentralizatun baten alde, eta herritarren aldekoa delako. Elektrizitatearen sorkuntza deszentratzea ahalbidetzen duen tresna. Enpresa elektriko handien eskuetatik abiatu eta herritarren eskura jartzen duen tresna. Urrats txiki hau garrantzitsua da autokonsumoa eta deszentralizazioan aurrera egiteko. Energiaren prezioak igoera handia izan duen testuinguruan autokontsumo berriztagarria ezinbesteko elementua kontsumitzaileek energia garbiagoa eta merkeagoa lortu ahal izateko. Autokontsumo berriztagarriaren edapenak energia faktura berehala gutxitza ahalbidetzen die ura instalatzen duten kontsumitzaileei, eta horrez gain energia eskaria murrizten du handizkako merkatuan. Eta Nafarroara egingo dugu salto berriro ere izan ere, Garesko Aldazanaian zurgindegiko langileak hasi dira dagoeneko Sanferminetako entzierroaren esia jartzen zezenen ibilbideko hainbat tokietan. Hilabete bat besterik ez da geratzen eta hiria Sanferminetarako prestatzen ari da. Hilabete falta da munduko festa hoberenei hasiera emateko. Eta dagoeneko azpiegiturak paratzen hasi dira hiriko zenbait zokotan. Horietako bat, Sanferminetako entzierroaren esia da. 858 metro biltzen ditu. Gaseko ikuiluetatik zezen plazarainoko bidea egiten du. Funtzioa eraikinak ez dauden tokietan, zezenak ez pasteko balio du. Esia gainera bikoitza izaten da. Tartean, mediku udaltzain zein kazetarien bidean zehar, pasteko aukera izan dezaten. Udaletxea aitzinean dagoen esiaren pusketa hau hiria bisitatzen dutenendako atrakzio turistikoa izaten da, eta gainera selfieak egiteko toki paregabea. Hilabete aintzin paratzen hasten badira ere, gero bilketa izugarri agudo egiten dute. Uztailaren 14an azken entzierroa finitu bezain agudo kenduko dute. Festa eta zurigorriz beztitzeko irrika iruindarren artean beraz. Pedro Sánchezek Espainiako hauteskunden kanpaina intzineratu duenez eta Sanfermin egunean bertan hasten denez, ea politikariek Sanferminetan sorpresaren bat ematen ote diguten. Eta Araba Euskara ekainaren 11an izango da Olarizuko zelaietan. Aurtengo edizio haurengo lautada ikasolaren aldekoa izango da, eta urte osoko eskaintza kulturalaren ostean, egun handiaren egitaragua aurkeztu dute. Eta kiroletan Telesforo Monzonen txiki abestia ere zerki bilakatu dute Azparneko errugbi jokalariek.
Bestetik, larun batean bizikletaren eguna izango da eta Iruñan dagoen txirrindulari mugimenduak hainbat ekintza eskaini ditu egun hauetan ikusi eta parte hartzeko. Asteburuan bike polo kirol modalitateko txapelketa izango da eta datorren astean txirringudarien masa kritikoak ere hainbat itzuli egingo ditu hirian barrena. Haren mundu eguna ospatzeko aitzakiarekin, asteburuan Iruñeko Arantzadi bike polo txapelketaren lekuko izanen da. Bizikleta soinean hartuta, poloan aritzeko modu berezia da bike polo. Eta gurean, Espainiatik, Frantziatik eta Ingalaterratik heldutako taldeak arituko dira. 4 urte dira Iruñeko karrikak txirringudariek hartu dituztela. Musika eta argiek beziturik, Estatu Batuetatik heldu den mugimenduarekin bat egin dute. Bizikleta biziaren erdigunean paratzen dute eta hilabete ondarreko hortziral guztietan hiritik jirabiraka ibiltzen dira. DJ Greimi izan da mugimendu honen izarretako bat. Paratzen duen musika alaiarekin dirdir eginez. Txirringudari taldeak ere planeta guztiarekin bat eginik Txirrinkona festa ospatuko du Iruñean. Ekainaren 8tik 10 Tailerrak, solasaldiak, afariak eta doike, bizikleta martxak ezker eskuin hirian barrena. Eta Elhuyar Zientzia Azokak 700 gazte bilduko ditu Bilboko Areatzan ikasturtean egin dituzten 200 STEAM proiektuak erakusteko. 3 egun erango du gaurtik ekainaren 4. 3 egun horietan ikertzaileak ere izango dira Areatzan gazteen proiektuak ebaluatzen ere. Eta datu guztiak jasota, sari banaketa igandean bertan egingo da eguerdi partean, ordu batak eta terdietan. Plan ezin hobea izango da asteburuan Bilbon, Elhuyar Zientzia Azoka. 3 egun iraungo du ekainaren 2tik 4 eta Bilboko Areatzan egingo da. Aurtengoa 11garrena izan da, izugarrizko saltoa egon dela. Gazteek ikasturtean landutako ikerketa proiektuak eta proiektu teknologikoak izango dira protagonista. Azokako 3 egunetan 12 eta 18 urte arteko gazteek ikasturtean zehar egindako 200 proiektu baino gehiago erakutsiko dituzte. Aurten 200 proiektu ditugu hemen, 700 gazte, 60 ikastetxetik, ikasturtean zehar 1400 gazte egon dira. Aurtengo baldintzetako bat gainera dena euskaraz egitea zen. Aurtengo azokarako ja prozesu oso euskeraz bakarrik egitea jarri dugu, Elhuyarren helburutako bat dalako bebai, eta horrekin bageneukan kezka eta alderantziz izugarrizko parte hartza izan dugu. Elhuyar Zientzia Azokaren helburua gazteen artean zientziarekiko zaletasuna suspertzea eta kultura zientifikoa bultzatzea eta zabaltzea da. Eta ez bakarrik Areatzan egiten den azoka honetan, baita urtean zehar ere. Euki dugu Iruñan ere zientzia azoka bat, zientzia azoka, teknozientzia azoka. Euki dugu Gipuzkoako azoka STEAM proiektuen azoka kutsaren laguntzarekin, eta gaur hemen hori esan dakoa, izugarri gazte piloa datorkigu. Beraz animatu eta ez galdu, asteburuan Bilbon izango da Elhuyar Zientzia Azoka. Eta horrela iritsi gara albisteak eren bukaera, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro, 11 puntuz eta aterialdo dela eskuragarri, asteburuan. Azkoitia, Baztan, Galdakao, Hernani, Lazkao, Sara, Zarautz eta Ziburu. Euskera hutsez 8 plaza betetzen dira urtean barna. Orain, Zibururen txanda. Ekainaren 3an, herriko plazan, egun osoan doinu eta ele, soinu eta berba, musika eta hitz. Hurbildu eta gozatu. Euskarak batzen gaitu.
Ustezko hiltzailea hurrengo egunotan edo orduotan epaituko dute. Astelehen honetan Josu Erkorekak segurtasun sailburuak presazko agerraldia eskaini zuen. Sailburuak azaldu zuen ertzaintza emakumearen